Lanean hasteko prest, Bai, eta esan da bezala, ensalada epela, ez da? hori da. Bakailuakin egindakoa. Bai, Beraz, osagaiak esango dizkizuet. Koloretako urazak, tomatea, patata, gatza, bitxore eta hasiak, esnea, baratxuria, bakailaoa, oliba olioa, eta modena ospina. Osagaiak esan ditut, eta Bai. lanean hasteko prest. ba, lehenengo garbitzen dugu patata, Patata, hori da, bai. eta botatzen dugu hemen, Hori da, guretan egosi, ez da? bai. Gure Botatzen pixkate dugu pela dakau gatz hemen, eta pilo sartu eta listo. pixka bat, Hori da, gatza, eta listo. Gero Listo. hartzen dugu makaia, bakailu zatiak, eta kentzen dugu azala. azalak enduko diogu, hori da. Zuek bakailaoa modu batean bestea beti dago zuen menuetan da horrela? O? Bai, ez igual da? entsaladatan, edo Entsaladatan. revuelto batean, hojaldre batean, edo bigarren platerra moduan, arraina Bai, arrai moduan. bezala, hori da. Eta hau sartzen dugu hemen egosteko. Bai. Uretan ez da, irakin bat eman, eta listo. Bai, irakin gabe igual, o bai, pixka bai. Bai, Bai, hori da. Bai. Eta gero azar honekin egingo dugu saltza. Eta kasu honetan honek gatza ez digutako, berak badu gatza pixkat, Hori naiz da, eta hori gezatuta da. ban beti dauka gatza, ez da? Bai, Hori da, bai, ez bai. erakatza, Berak gatza. Hori da, txiki. Hori da. Eta prest hau. erakatza, gero bota behar du azala, Azalak, hori da, esnea eta olioa pizka. bai. Eta horrela lortuko dugu pil-pil saltza. Hori da, Hori hori da. da. Bai. Gaur adiegon, batzutan egin ekartzen dugu, eta ikusi nola egiten duen. Batzutan egin ekartzen dugu, eta gaurko honetan zuk hemen bertan egin duzu. Bai, Ze ondo. pil-pil maonesa moduen. Hori da, bai, emulsionatuta bezala, ez da? Bai. Hau martxan den bitartean, hau egozi. Zengo gara, pixkatien egoia zai? Bai, Hori da. hori. Patata egozi zai, ez da? Hori, Eta hori bakaia bai, Hori da, bere gatoz. Hori da, bakailua martxan, Bai. eta ban hementxen, bai. gorritu Botatzen dira, dugu. hori azalak, gehitu. Hori da. Aste honetan egingo dituen plater guzti hauek, badakizue kafean zokian topatzeko hortzen daude. Botatzen Asteleenetikan, larun bat arte, eguardiro bai. lanian, ez da? dugu. Hori da. Hori da. Gauetan noiz bait, baina horretako gauza berezi bat antolatzen da. afariak, edo Afaria, luntzak, taldiak, eta edo horrela. hori da. Baina libre bezala juteko, eguarditan. Hori bai. Igandi ez ezik. Ez da? Bai. Hori da. Ikasten pixkat. Daia bota dugu Bai. esnea, eta utzi behar dugu irekitzen. Irakiten. Hori. Eta daukagu dana, ia Dana prest. listo, patata listo, Bai. eta bakailu ere bai. Bai. Hortzen da, gehi bat Falta zaigu irakin, gero tomatea, tomatea. Eta pasatu. tomateekin zer egingo dugu? Sartagina Zartaginean. pasatu. Hori da. Hori da. Eta listo. Eta listo, baina, bai, listo. Ateratzen dugu. Honea ateratzen ditugu bakailuak listo ikusten baren bazu. Bale, listo dago, bai. Orduan atera ingo dugu. Hori da, kanpoa. Gero, irakiten dezun, ura gordetzen dezu gero beste zerbait egituko, kasu honetan ez, ezta? Ez, kasu honetan ez. Hori da. Bale, orduan ura atzea. Bakaia, listo. Eta patata de bai dago. Patatare bai, hemen platera, atzea honea. Kutxena, ekin lagunduko dirot. Eta patata, kanpoa. Gero kontuz horrekin, zekin, Bai. Azalakin kontuz. Hori da. Pixka suabea jarriko dugu hemen. Bai. Zu honetan txiki joa. Txiki suabe.
tomatea puntilla, daukazu hortik? Puntilla note da, hemetxe. Hori da, dana listo. Bai. Ikusiko dituzue kafe antzokiko argazkiak zeleku berezidan. Garaia batean zine izan zen, eta gero butakadanak kendu, eta bertan daude mailak eta zineak. Hortxen aldamenean ikusten dira argazkiak ikusteko aukera. Eguarditan zintzo ematen dituzte menuak, Bai. eta gero konzertuak. Konzertuen gaiak nola dira, segunetan izaten dira? Ez, da berdin da eguna, kontzertuak. Bai, fijo adibidez, ostegunetik... Ostegunetik larun batera, fijo. Gero egon alda, igandean, astelenean, asteartean, asteazkean, segun. Hori da. Orduan hau beru hartu behar du. Hori da, berotzen nahi da. Eta hortikan pasatzen dira euskal talde pila bat, kanpotarrak ere bai. Jende pilo bat, bai. Hasieran hori izena handia ez dutenak, baina gero martxa hartuta ezagutzen joten dianak, eta hola, ezta? Hori da. Talde pilo bat. Era guztitako taldiak. Bai. Ondo. Kafea zokiagin askotan gertatzen da, nik bizatzet, ia da no pasa izan gehala, baina gero edadiak esaten du, izan bat urte egun gabe, ez da? Baina guan bakizu, eguarditan bazkaita, jutia da kasue. Eta gaztiak gero parrandare bai. Hori bai. Eta bai adinakoak kontzertua bai, Bai. Igual kentzen du... Hori jo pixka kentzen du? Hona kendu, bai. Hori da. Eta listo, tomate iteko, listo. Bai. Igual pizka bero. Pizka totza. Zeitu berotuko da, elazai, Horaxe. Hori da, bai. Tortxen buruz bera. Hori da. Horexen. Horexen bihundu egingo dugu, ezta? Bai. Igual pizka gehiago. Pizka gehiago, bai. Hasieran pizka totza zeon, dagoen pizka gehiago berotzen utzi. Eta listo. Hori da. Igual usten dugu... Beste pixkatean? Bai, 5 minutu, 4 minutu. Hori da, 5 minutuan hementxen lasai utzi eta bere gatoz. Kolorea hartu du tomatadek, polita. Tomatea, listo. Hori da, aterako ditugu tomateak? Bale. Hone, nik atako nahi. Bale. Hori da, eta oan pinpil saltzakin zer egingo dugu? Botatzen duguna eta bai. Hori da. Hau, listo. Hau, eta. Hori da. Turmizakin birrindu. Listo. Eta orain? Kolatu, egin behar. Hori da, iragazi, hemendik anonea. Bai, lasainik, zultatu. Hori da. Bai. Eta hau da pilpil. Pilpila. Edo maionesa de pilpil. Hori da, maionesa de pilpil. Maionesa de pilpil. Bai. Eta somia geratu ezkio, igual poliuaki pixka loditu ingo dinuk, ezta? Gelatina, makaia gelatina. Hori da. Bea, ostuala, beak hartzen du gorputza. Hori da. Hori da, azalak eman dion gelatina horrekin, ostuala, beak gorputza hartuko du, ikusiko zuen. Hau, listo. Hori, listo. Eta atza. Falta zaigu patata... Patata zuritu? Vale. Saltitxo batekin igual. Saltitxo batekin nahiko, ezta? Bai. Patatak zenba joku ematen duen, ezta? Bai.
Egituta, egozita, gero bakailuekin, hor bere pilpilekin ere, dana xukatuta gelditzen zaio Bai. bere saltza eta oso goxua. Usten dugu muen patata, hemen. Bai, horrekin bai. Hori da, hemen ditugu osagi guztiak, ez da? Bai, Patata, falta zaigu Urazak, bai. Habekin ditugu, Eta mitxoletak. Mitxoleta hasiak. Honeko oso puntu bat ematen dio, ez da? bai, Hori da. dekoratzeko pizka. Dekoratzeko baitu. Hori da. Ba, zuzenen platereratzen ditugu, osagai guztiak, hori da. Henda bizi Jartzen tomate, dugu tomatea, tomate erdika bat. Hori da. Pare bat zatitu. patata egozia, Patata gozia, jartzen dugu lan bakailu zatia, gainetika. lamina bezala. Bai, lamina bezala, pixka papurtuta, ez da? Hori da. Hau ez du nahi, egon hor. Baina guk ipiniko dugu, ez da? Ez Bai. da, guk holaxe. Jartzen dugu hola pizka buket moduan. Bai, koloretako Bai, uraza desberdinak, holaxean. Gero gozatu egin beharko dituzu pixkat. Olibarekin, da pixkat. gero botatzen dugu maionesa. Beira nola hartu duen. Pixkat utzi ezkeo korputza nola hartzen duen, ez da? Pilpil saltza honek, ez da? Bai, Maionesa, pilpilaren maionesanak. eta botatzen dugu Mitxoleta hasiak, hori da. Honek ematen dio bitu politare bai, baina gero toke desberdina, Bai. eta hau da piper saltza. Piper saltza, piper gorri saltza, ez da? Bai. Eta nola egin duzu? Ba, esne gaiarekin eta piper latako bai. piperrak. Eta hori hotzian birrindu eta holaxen listo, ez da? Bai, eta beroa be bai jarri alda. Hori da. Egiteko orduan hotzian egin, eta gero aurkezteko orduan ibarin bada epela, eta Edo hotza. hori da, kasu honetan ensalada bezala hotzian jarri dugu, baina bestela beste zerbaitako pixet epeldu, ez? Hau da vinagreta, Bai. modena eta Hori da, kolore iluna du, modenako espina da danamalako, eta daukagu listoia entsalada. ensalada, ze txura, ze kolore politak. Hau da, ze gauza topatu lehizken, kafe antzokian. Berela azartuet. Gure xefaren azken ukituak. Patata uretan egozi. Bakaila uzatiak uretan egozi. Berakatza oliotan egin. Bakailu azalak gehitu. Esnea bota. Guztia birrindu eta iragazi. Tomatea erditik ebaki eta oliotan zueztitu. Osagai guztiak platereratu. Mitxoleta hasiak gainetik bota. Eta pikilo saltzaz gozatu. Koloretako urazak ospin olioaz busti. Jani daztatzeko prest. Itxuraz oso polita. Koloria, bizitasuna. Ea nola dokoa. Dagoen jatu orduan. Bizitasuna. Hori da bai. Patata daukagu gorbeian. Hemen tomate zatia. Jarriko diogu hemen zati bat bakailuena baitaren. Hartzeko pixka zaila, kurioso, baina bueno, dena barrura. Eta freskatzeko, bitxu bere bai. Eta pikillo saltzare porratu berko depa. Kombinaketak oso goxuak, oso goxuak. Bai tomatiakin, bat egin da, gero pikillo saltza, eta ensalada esan duzu. Kasu honetan aparte jarri zu, baina gero dana bat egin da, originala, eta jateko orduan oso goxua. Eta orain, aipatu nahi dut, gaur ekarri du, apaingarri bezala, Bai. hemen kuadro berezi bat, ezta? Bai. Eta honek, pentsatzen edukiko dula sentimentu gauza berezi bat. Bai, nire aita oparitu nion kuadroa. Hori da, beak zuri osuk behai? Bera niri. Berak zuri, ezta? Bai. Hori da. Eta gaur nahi duzu, gaur bere Ja, ez zona, dagoenez. ez dagoenez, bere oroitzapenez, hemen txen hori da, presente dutia, ezta? hori da. Orduan, gaur, Eta indarra emateko. indarra emateko, Bai. hori da. Gaurko saioan presente izango da, ezta? Bai. Izena nola zuen aitak? Roberto izan. Hori da. Ba, bueno,
Roberto, hemen gaude, zure horitzapenean, hemen bai kuadrua, eta bera laneako prest, zure indarrakin. Gaurko lehen da biziko platera egin dugu, bagatoz bigarrenarekin. Eta bakizue, rolito, frijitua. Hori da. Hori da, bagatoz.